Aucha.info. Salatu nahi dugu aotza.info itxi egin nahi dute. Ikusi dugu azken egunetan zen nolako lintzamendu mediatikoa jasan dugu. Badakigu hau ez dela, hau berez dala betiko modus operandi. Aurrekoetan ere, bai Apurtu RG eta bai Ateak Ireki izteko gauza bera egin zuten. Lintzamendu mediatikoa eta gero komunikabideak itzi egin zituzten. Eta, bueno, kasu honetan, leporatzen digutena da Guardia Zibilari nolabait gorrotoa bultzatzea edo gorrotoa izatea. Guk esan beharra dugu Euskal Herritarrak, Nafarroko herritarrak, Sakanako herritarrak maite ditugula eta gure bihotzean ez dagola lekurik gorrotorako, baizik eta maitasunarako. Orduan, guztiz arbuiatzen ditugu akusazio hauek. Hemen jokoan dagona gaur egun da prentza askatasuna eta adierazpen askatasuna, guztiok defendatu behar ditugun eskubideak direla eta horrezagatik atzo parlamentuko Nafar gobernuak sustatzen dituzten alderdi politikoekin izan ginen, beraiei babesa eskatu genien eta beraien hitzetan babes hori eman digute, elkartasuna adierazi digute, beraiek ere uste dute aotza.inforen kontrako kanpaina guzti hau ere nolabait Nafarroan eman den aldaketaren kontrako norabidean doala ere eta azken finean helburua dela baita ere Nafarroan ematen ari den, eman beharko den aldaketa politiko eta soziala, eraldaketa guzti hori nolabait oztopatzeko eta gelditzea, ez? Orduan guk lanean jarraitzeko prest gaude, ez gara kikilduko mehatxuen aurrean jarraituko dugu lanean, baina zentzu horretan behar dugu ere instituzioak, alderdi politiko, eragile sozial eta politikoen babesa eta hori horretarako hainbat kontaktuak egingo ditugu datozen egunetan, batzuk ja egina ditugu, gaur arratsaldean asanblada daukagu eta gaur bertan ere Nafarroko gobernuak berarekin zita bat dugu eta espero dugu ere bere babesa jasotzea.